Langabezia behera egin du Nafarroan, 1365 pertsona gutxiago irailean eta 7 hilabeteko beherakada izan du. Argi dugu, zuen onurak gure iluntasuna lemapean mobilizazio deia egin du Steilas sindikatuak. Nafarroko gobernuak erizainen 424 lanpostu huts oposizio lehiaketa bidez betetzeko deialdia zabaldu berri du. Legeak ezarritako eremu misto zein euskaldunetako lanpostuetan euskeraren ezagutzak ez du inolako baliorik. Herri lan sailak 17.500.000 euro esleitu ditu Nafarroko errepide sareko konserbazio lanetarako. Nafarroak lan orientazioko eta ekintzailetzako zerbitzu berria izango du, estatuarekin lankidetzan eta 4.500.000 euro inbertituko ditu 3 urteetan. Gobernuak 2 proiektua aintzindari bultzatu ditu Nafarroan talentu zientifiko eta teknologikoa erakarri eta atxikitzeko. Lab sindikatuak inpugnatu ondoren Gaiarre antzokiaren kontratatzeko baldintza agiriak bertan behera geratu dira. Tokiko produktuen astearen 6. edizioa abiatu da Iruñan eta 38 salmenta eta erakusketa postu jarriko dira Gazteluko plazan. Karrikiri elkarteak 2 solasaldi eta 3 liburu berrien aurkezpenak eskainiko ditu urrian zehar. Telmo Esnalek urtzen bere azken filma aurkeztuko du, Golen Baiona zinematan arratsaldeko 7 gaur. El paro en Navarra ha descendido en este mes 1.365 personas. Nafarroan erregistraturiko langabezia behera egin du 7. hilabetean segidan eta irailean 1.365 pertsona gutxiago ditu, abuztuan baino 4 gutxiago. Bestalde, gizarte segurantzako afiliazioak 284.109 pertsona ditu eta errekor historiko berria da. Jardueraren susperraldia lan merkatuaren dinamismoan ere nabari da, abuztuan baino 132 bat lan kontratu gehiago sortu baititu, 38.815. Puntu horretan 2020ko irailean baino 0,9 gutxiago. Bestetik, gizarte segurantzako afiliazioak bere kota maksimoa gainditu du Nafarroan, guztira 284.109 pertsona bai daude kotizazio sisteman. Irailean afiliazioa 20 pertsonatan hasi da, 0,0 batekoa igoera arina abuztuarekin alderatuta. Urte arteko datuei erreparatuz 2020ko irailarekin alderatuta 7.514 afilieto gehiago daude, hau da, 2,62 gehiago. Nafarroko gobernuko lehendakariak datu hauetan sakondu du Nafarroko ekonomiaren bilakaera ona azpimarratuz. Langabeziaren zifrak Covidaren pandemiaren aurreko mailara jaisten ditugun lehen hilabetea da. Gainera, kontratazio hazkundea adin tarte guztietan gertatzen ari da presidenteak nabarmendu duenez. Halere oraindik lan egiteko dagoela onartu du lehendakariak albiste onak izan arren, ekuazioan elementu kritikoak nabarmentzen dira, hala nola iraupen luzeko langabezia emakumeak, gazteak eta 54 urtetik gorako pertsonak gaineratu duenez, 2 alorrotan eragitea Nafarroko enplegu planaren lehentasun nagusia da. Nafarroko gobernuaren xede nagusia enplegua sortzea dela gaineratu du foru lehendakariak, susperraldi ekonomiko eta sozial integralerako biderik azkarrena delako Nafar guztiak inplikatuko dituena. Urteko datuei erreparatuz hau da erregistratutako langabezi zifra duela urtebeteko 2020ko iraila kopuruarekin alderatuz gero langabezia 14,4 jaitsi da urtean, hau da, 5.457 langabe gutxigo. Bestetik konfinamenduaren aurreko langabezi zifra 2020ko otsailekoa kontuan hartuz gero 1.287 langaberen langabeziak behera egin du. 3,8%. Gainera, irailean 38.815 kontratu egin dira. Abuztuan baino 1,32 bat gehiago, baina 2020ko irailean baino 0,9 gutxiago. Bestetik, ertetan 1.854 pertsona daude Nafarroan iraileko azken egunean, abuztuko azken egunean baino -0,9 gutxigo, 184 gutxiago.
Langabeziaren hileko sexuaren araberako aldakuntzak erakusten du porzentajezko jaitsiera zertxobait handiagoa dela gizon langabeen kasuan horrela, langaben kopurua 6,4 jaitsi da, 581 langabe gutxigo eta langaben kopurua 3,8 774 langabe gutxigo hilabetean. Urteko datuei erreparatuz gero langabeziaren aldakuntza desorekatuagoa da, izan ere langaben kopurua 11,2 jaitsi da. Hau da, 2.486 emakume langabe gutxigo, baina langabeena 18,7 murriztu da, 2.971 langabe gutxigo horrela, langabeziaren banaketak argi eta garbi desorekatua izaten jarraitzen du. Histórico por quinto mes consecutivo. Steilas Nafarroak deituta aurrekontu sozialak eta argi dugu bi ekimen aurkeztu dituzte eta dei egin dute tarifazo elektrikoaren kontrako manifestazioetan parte hartzera. Hedabideetara bidalitako komunikatuak horrela dio. Gaur irailak 30 da, hilabete falta zaigu Nafarroko parlamentuan ordezkatuta dauden gure politikariek datorren urterako aurrekontuak gobernu foralarekin negoziatu eta ixteko. 2022ko aurrekontu 6% handiagoa da, hau da, 2021ean baino 262 milioi euro gehiago. Baina bozeramaile publikoek errepikatzen diguten, krisiaren aurrean gastu publiko handiagoa ideia horren aurrean galdera argi batzuk egin behar dira. Nondik dator diru hori, zertarako da, non amaitzen da. Steilasek prentsara bidalitako komunikatuak horrela jarraitzen du esanez. 3 galdera horiek funtsezkoak dira edozein unetan, baina are gehiago gaur egun. Sindemia baten ondoren, eskala globaleko ekoizpen eredua berregituratzeko behar eta sakoneko krisi ekosozial batekin. Aurrekontu soziala ekimenoi 3 galdera horietatik abiatzen da. Aurrekontu sozialak askotariko kolektibo, erakunde eta antolakundek baterako ekimena da, bakoitza bere gaian aditua. Hoien guztien bildumak gizartearen eta personen beharrak erdigunean kokatzea proposatzen du, hau da, gizarte premiak gastu lehentasuna izatea. Prentsa oharrak jarraitzen du esaten. Beraz, proposamen integral hau egiten dugun Nafarroko gobernuak kontuan hartu ez dituen behar soziala jorratzeko. Bere burua aurrerakoitzat jotzen duen bitartean, gobernuaren gelditasun eta estrategia eza salatzen dugu garrantzi handia duten gaiekiko hala nola, fiskalitatean, makroproiektu desarrollistetan, arlo pribatuaren finantzaketan, arlo publikoaren bidez, askotan oinarrizko behar sozialak alde batera uzten dituen bitartean. Gizarte mugimenduen ez dugu pasatzen utzi nahi orain entzunak izateko aukerak, ez aurrekontuak itxita daudenean orain. Prentsa oharrak jarraitzen du esaten. Oso kezkagarria iruditzen zaigu 682 milioi euroko zorra jaulkitzea zerga sistema progresiboa indartu beharrean. Oso kezkagarria iruditzen zaigu Europako funtsak murrizketak aplikatzera baldintzatuta daudenak adibidez, pentsioetan neurri handi batean enpresa multinazionalen jarduera indartzera bideratzea. Norberaren lana eta jarduera indartu ordez. Are gehiago enpresa horiek ez dute inolako sensibilitate sozialik bizi diren ingurunearekiko eta enpresa kapitalista diren aldetik beren etekinak handitzea baino ez dute helburu. Gure ustez badira beste modu asko ere beharrezko transizio ekosozialen sakontzen dutenak eta Nafarroko biztanleen ongitzaterako benetan garrantzitsua da premia biziko zerbitzu publikoak indartzea eta blindatzea. Prentsa oharrak gaineratzen du, eduki hori gizarteratzeko eta erakusteko herritarrok asko dugula esateko eta ekarpenak egiteko eta datozen asteetan 2022ko aurrekontuei buruz hartuko diren erabakietan parte hartzeko beharra dugula hainbat gauza burutuko ditugu. Eta prentsa oharrak azkenik azpimarratzen du esanez. Bat eztabaida eta bateratze jardunaldiak urriaren 13an eta 15an 7 autobus geltoki zaharreko erabilera anitzeko gelan egingo diren proposamenak eta parte hartzen duten erakunde eta kolektiboen egoera zehaztu eta labur bilduko dira. Eta Nafarroko biztanleria urriaren 16an arratsaldeko 6an autobus geltoki zaharretik abiatuko den mobilizazio erraldoian parte hartzera gonbidatzen dugu.
Nafarroko gobernuak erizainen 424 lanpostu huts oposizio lehiaketa bidez betetzeko deialdia zabaldu berri du. Legeak ezarritako eremu misto zein ez euskaldunetako lanpostuetan euskararen ezagutzak ez du inolako baliorik. Bai ordea ofizialak eta berezkoak ez diren inglesaren, frantsesaren eta alemanaren ezagutzak. Euskalgintzaren Kontseiluak gogor salatu du azken deialdian Nafarroko gobernuak euskararen ezagutzari inolako baliorik aitortu ez izana. Etorkizunean, Nafarren hizkuntza eskubideen urraketa betikotu dituzten neurriak ari da behin eta berriro hartzen gobernua adierazi du Kontseiluko idazkari nagusiak. Horrekin batera, euskararen normalizazioaren aldeko 26 gizarte eragilek osatzen duten kontseiluak azpimarratu nahi izan du lan deialdi honen bidez, hizkuntza eskubideak ez ezik herritarrek osasun existentzia duinerako duten eskubidea ere ezbaian jarriko dela. Eta horrek Europako Kontseiluaren gomendioen kontra egiten du, gogora dezagun behin eta berriz adierazi dutela, osasun asistentzia berezko hizkuntzan jasotzea zein garrantzia den esan du Paul Bilbao idazkari nagusiak. Bilbao gogoratu du lanpostu publikoetan euskararen zokoratzea garai iluneko gobernuaren estrategia izan zela. 2000 urtetik aurrera orduko Nafarroko gobernuak euskaldunen eskubideen urraketak betikotzeko euskarari prestigio osoa kentzeko eta euskara bera desagerrarazteko politika bortitzen kokatu behar da lan deialdietan euskararen ezagutzari aitortzarik ez egitea. Izan ere, erizainen postua betetzeko deialdien bide beretik eman dira suhiltzaile kaboetarako 16 plazen betetzea, enpresa zientzien diplomaturako 43 lanpostu deialdia, edota SOS Nafarroko koordinazio operadore laguntzailerako 20. Azaroan suhiltzaileen 120 lanpostu betetzeko deialdi ere aterako da eta bidegabekeria bera gertatzea espero liteke. Kontseiluaren iritziz, Nafarroko gobernuak ez dio benetako arazori irtenbiderik eman nahi eta testuingurua baliatzen ari da herritarren hizkuntza eskubideen urraketak betikotu dituzten neurriak behin eta berriro hartzeko. Gobernuaren proposamena erokeria politikotza jo du EH Bilduk eta astakeritzat izquierda ezkerrak. Ildo horretik jo du geroa baik berak ere eta datorren osteguneko osoko bilkurara eramango du gaia. Javier Remírez, presidente orde eta funtzio publikoko arduradunari kontrol galdera eginez. Lurralde Kohesioko Departamentuak herri-lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez 17.500.000 euroan esleitu ditu Nafarroko errepiden sareko zainketa lanak. Jarduketa haueken bide segurtasuna hobetuko dituztenak 3 kontratutan banatzen dira. Bata bide markak margotzeko eta birmargotzeko, bestea seinale vertikala konserbatzeko eta azkena segurtasun hesiak instalatu berritu mantendu eta altxatzeko. Bide markak margotzeko eta birmargotzeko lanek esleitu zaizkionak señalizaciones EDR enpresari 8.167.000 euroko aurrekontu batekin kontatzen dute, banatuta 3 kontratu sortatan. Seinale vertikalak eguneratzeko eta berritzeko berriz 5.454.000 euro bideratzea aurreikusten da, errepiden Nafar guztiak bere baitan hartzen dituzten 2 kontratutan banatuta. Lanak UTE Bilar COP 2017 izeneko enpresari esleitu zaizkio. Amaitzeko beste 3.868.384 euro bideratuko dira segurtasun hesiak instalatu berritu mantendu eta altxatzeko kontraturako eta lan hoiek Ballas Castiñeiras enpresari esleitu zaizkio. Nuevo servicio de orientación laboral y emprendimiento. Nafarroak heldu den urtetik aintzinera orientazio, ekimen, laguntza eta berrikuntza zentro bat izango du. Zerbitzu berri hori enplegu sistema nazionalaren euskarri espezializatua bihurtuko da. Orientazioaren, ekintzailetzaren eta berrikuntzaren arloan ikuspegi integratzailea bultzatzeko. Era berean estatuaren eta foru komunitatearen arteko lankidetza indartu nahi da, laneratzea eta kalitatezko enplegua sustatzen dituzten proiektuak sustatzeko. Iturrondoko enplegu agentziak enplegurako orientazio ekimen, akonpainamentu eta berrikuntza zentro hartuko du eta tuteran ere izango du egoitza. Y la adquisición de un local anexo en la Agencia de Empleo de Tudela.
La atracción y retención de talento es un objetivo. Nafarroko Gobernuak Unibertsitate Berrikuntza eta Eraldaketa Digitaleko departamentuaren bidez, talentu zientifiko eta teknologikoa erakarri eta atxikitzeko 2 proiektu aintzindari bultzatuko ditu. Proiektu horiek hurrengo 5 urteetan Nafarroak 7 milioi euro inbertituko dituen ekintza planaren barruan kokatzen dira. Unibertsitate Berrikuntza eta Eraldaketa Digitaleko kontseilaria Juan Cruz Zigudosak aurkeztu ditu zehazki 2 proiektu aintzindariak. Batetik talentua erakartzeko nazioarteko doktoretzako programa, UIT, eta bestetik talentu ikertzailearen eta zientifikoaren deialdia handia. Prentsaurreko horretan hartu dute parte halaber Nafarroko Unibertsitate Publikoko errektore Ramon Gonzalok eta Nafarroko Unibertsitateko errektore Alfonso Sánchez Tabernerok. Zigudosak adierazi du 2 proiektuak indartzen dutela Nafarroko Gobernuaren apustu irmoa eta abian jarritako lan ildoa. Ahalik eta talentu onena sartzeko asmoarekin. Berrikuntzaren Nafarroko sistema Europan kokatze aldera. Era berean kontseilariak aintzat etsi du Nafarroko Unibertsitate Publikoak talentua erakartzeko eta atxikitzeko duten funtsezko eginkizuna. Izan ere, funtsezko oinarri dira, nazioartean ospe handia dutelako, talentuaren sarrera direlako, eta proiektu eta ikerketa berritzaileak prestatzeko eta garatzeko gaitasuna dutelako gure komunitatearentzat beharrezkoak eta garrantzitsuak dira eta. Bestetik, Nafarroko Unibertsitate Publiko errektorea den Ramon Gonzalok adierazi du, Nafarroko Gobernuak talentu erakartzeko programa bat sortzea apustu handia dela. Nafarroko Unibertsitatek aspalditik eskatzen zuten hori, eta horrela Nafarroan ikerketa indartu ahal izango dugu garapen sozialaren eta ekonomikoaren abangoardian egotearren. Horrez gain, Nafarroko Unibertsitateko errektorea Alfonso Sánchez Tabernerok eskerrak eman ditu UIT programaren zati bat izateko aukerarengatik. Handiari buruz berriz nabarmendu du ikertzaile finkatuak eta ospetsuak erakartzea erraistuko duela eta talentu seniorra erakartzea funtsezkoa dela. Hoiek ingurunea dinamizatzeaz gain beren esperientzia ematen dute eta aldi berean kanpoko baliabide berriak ekartzen dituzte. Lab sindikatuaren inpugnazioari erantzunez, Nafarroko kontratu publikoen administrazio auzitegiak bertan behera utzi du Gaiarreko soinu teknikariak, ikusentzunezkoak, makinistak argiztapen jantzi eta josteta teknikariak, laguntzaileak mantentze lanetakoak eta teknikari espezialistak kontratatzeko baldintzen agiria. Labek Gaiarreri eskatzen dio langilei entzun diezaiela eta sektorearen berariazko beharri erantzun diezaiela. Pasaden irailaren 17an Gaiarre antzokian ikusentzunezko zerbitzu eta argiztapena kudeatzen dituen enpresa esleitzeko baldintzagiria argitaratu zen. Eta ikusi zen subrogatu beharreko langileen zerrenda zehaztu gabea eta anakronikoa zela, ez baitzetorren bat Gaiarreko egungo errealitatearekin. Horrek esan nahi du subrogatu beharreko personen zerrenda ez datorrela bat gaur egun lanean ari direnekin eta ez datorrela bat haien lanaldiekin. Gaiarren lanekin ohi duten eta subrogatu beharreko zerrendan agertzen ez diren personak daude eta beste batzu berriz 115, 112 eta 105 lanaldia duten lanaldi berberengatik agertzen direnak errealitatearekin bat ez datozenak. Sektore hau oso berezia da malgutasun eta lan denborazkotasun handia duelako. Langileen lanaldiak ez dira uniformeak, ekitaldi bakoitzaren beharrean arabera ematen dira, ez da beti teknikari kopuru berdina behar, eta bere lanaldia ez da bezeroaren fakturatutako orduengatik ematen baizik eta lan egindako orduengatik eta egungo lanalditik pasatzeko konpentsazio orduengatik. Sektore hau 12 edo 15 ordu jarraian lan egitera iristen da, muntaketaren hasieratik ekitaldi bat amaitzean material guztia jasotzen den arte. Horrek agerian uzten ditu sektorearen berezitasunak eta Nafarroko kontratazio publikoari buruzko legeak ez du kontuan hartzen, ez ongi, ez zuzen, ez eta kezkatu egiten du egungo langileengan sor daiteken segurtasunik eza ordutegi batera ezintasuna baldin eta bi enpresa ezberdinetan sartzen badira subrogazioaren ondoren.
Lab sindikatutik Gaiarreri eskatzen dio langilei entzun diezaiela eta sektorearen berariazko beharri erantzun diezaiela. Jokoan baitago langileen lan etorkizuna. Antzerki emblematiko honetan azaltzen diren ekitaldiak posible egiten baituzte. Tokiko produktuen astea Gazteluko plazan izanen da berriz ere. Erdialdeko espazio horretan eginen den bere 6. edizioan tokiko produktuekin eta gastronomiaren kalitatearekin konprometituta dauden hainbat erakundetako 38 ekoizle bilduko dira. Erakusketa eta salmenta bidez ekoizleen eta kontsumitzaileen arteko zuzeneko harremana bilatze aldera. Azoka berez urriaren 8 ostiralarekin urriaren 12 bitarte astearterekin eginen da. Goizez eta arratsaldez azken egunean salbu, postuak goizen besterik ez baitira zabalik egonen. Jarduera hori dagoeneko hiriko egutegian finkatuta, aurkeztu dute Ana Elizalde Gobernu Estrategiko Merkataritza eta Turismo Zinegozio ordezkariak eta Itziar Intza Reino Gourmet markaren sustapenerako koordinatzaileak. Izan ere, udalak 2016tik hitzarmen bidez elkarlanean aritu da Nafarroko Nekazaritza Produkzio Ekologikoren Kontseiluarekin. Nafarroko Nekazaritzako Elikagaien Teknologiaren Azpigituren Institutuarekin Intiarekin, elikagai artisauen ekoizleen elkartearekin eta bizilurrekin. Iaz pandemiaren eta osasun segurtasuneko arauen ondorioz ezin izan zen tokiko produktuen asteari lotutako jarduerarik egin, alabaina ingurua barren nolabaiteko normalizazioari esker edizio honetan derrigorrez bete beharreko koronavirusaren aurkako neurri guztiak beteta, atzotik aintzinera proposamenak programatu ahal izan dira. Hainbat ekimen aurreikusi dira, hala nola, aurrendako gune bat, estanpazia tokiko produktuen etiketen diseinua eta musika animazioarekin. Kasino printzipaleko aretoan produktu dastatzeak, aurrendako lantegiak hainbat liburutegitan, zinema Nafarroko filmotekan eta pintura lehiaketa bat, tokiko produktua ardaz hartuta 6 eta 18 urte bitarteko adingabeendako. Urriaren 9tik 11 bitarte azoka goizeko 10:30tik eguerdiko ordu 2:30 eta arratsaldez 5:00 9:30 egonen da zabalik. Irekiera egunean, irekiera ordutegia 30 minutu atzeratuko da eta urriaren 12an astearterekin jaieguna denez, 10:30tik ordu 2:30 bitarte izanen du jendeak postuetara hurbiltzeko aukera. Karrikiri elkarteak urrirako programazioa aberatsa helarazi du. 2 solasaldi eta 3 liburu berrien aurkezpenak eskainiko dira. Urriak 13 asteazkenean 7:30, Koldo Kolomo eta Kike Amonarrizek liburu aurkezpen eskainiko dute. Izengoititegia, Izarbe eta Maineru ibarretako euskal izengoitiak. Urriak 15 ostiralean 7:30 Oier Gilan eta Maia Palauzak liburu aurkezpena eta irakurketa dramatizatu eskainiko dute Karrikiri elkartean. Sekula ez liokete euli bati egalik kenduko gerra kriminalak auzitan. Bestetik, urriak 23 larunbatean liburuen inguruko solasaldia. Jendaurreko elkarrizketa 10:00tik 11:40 oso latza izan da. Nola gogoratu, nola kontatu euskal gatazka borroka armatu Euskadin. Jendaurreko elkarrizketan parte hartuko dute Emilio López Adam, beltza idazlea eta Xabier Letonak gidatua. Ondotik 11:30 ordu batetara mai ingurua izango da. Emilio López Adam, beltza idazlea, Maider Galardi ikerlaria, Emilio Majuelo historiolaria, Samara Belte ikerlaria eta Xabier Letonak gidatua. Urriak 27 asteazkenean zuzentzailearen egunean 7:30 Karrikirin Fernando Rey eta Maia Laserasek zuzentzaileak solasean. Zuzentzailearen egunaren harira zuzentzaileen lanbideaz mintzatuko dira. Ekitaldia jendaurrean zein streaming bidez eskainiko da. Azkenik urriak 29 ostiralea 7:30 Karrikirin liburu aurkezpena Itxaro Borda eta Ane Garcia, Euri zitalari esker, liburu aurkezpena eta Maia Espeldoi detektibearen inguruko solasaldia. Navarralde Fundazioak antolatu duen kultura jardunaldiarekin jarraituz Telmo Esnalen Urtzen filma emango da gaur Iruñeko Golen Baiona zinemetan, arratsaldeko 7:00 aintzinera.
2020ko zinemaldiko Lurra saria irabazi zuen filma zuzendariak berak aurkeztuko du eta sarrera debalde izanen da lekua bete arte. Pablo Azkoeren ipuin batetik abiatu eta kontzientzian eta itsasoan sakontzen duen proiektua da Urtzen. Emanaldia jatorrizko bertsioan izango da euskeraz, gaztelerazko azpitituluekin. Konfinamendu garaian, Telmo Esnalek ahaztutako proiektu bat berreskuratu zuen, Ur, Pablo Azkoeren ipuin bat, kontzientzian eta itsasoan sakotzen duena. Urtzen, zinema ensegu beresi bada, elkarrizketak, irudiak eta musika birziklatuz eta berrerabiliz existentziari buruz hausnartzen duen collage bitxi bat. Lehenik eta behin itsasoko erraldoia dugu, bigarrenik dokumentalean parte hartzen duten profesional eta ikertzaileak, eta azkenik uraren esanahien arteko aldeetatik eramango gaituen istorio hontako protagonista, beraz, funtsezko elementu horrek zerekin izugarria du gure gizartean. Egilea Telmo Esnal Ilarramendi Zarautzen jaio zen 1976an Euskal Zinemako gidoilari eta zuzendaria da, eta zuzendari laguntzaile eta produktore lanetan ere aritu da. 1986an Txotx lehen film laburra zuzendu zuen Asier Altunarekin batera. 2005an bere lehen film luzea grabatu zuen Aupa Etxebeste, hau ere Altunarekin. Zuzendari berri onenaren Goya sarirako eta Donostiako zinemaldiko gazteriaren sariko izendatu zituzten biak.